Euskaltzaindiaren arauak lantzen. Ordinalen eta banatzaileen idazkera. Euskaltzaindiak hause dio ordinalen eta banatzaileen idazkeraz. Bat, ordinaletan garrena oskatzen denean idazterakoan puntua jarriko da haren ordez. Adibidean ikus dezakezue. Beste adibide batzuk, hogei garren mendekoa hirugarrenak esan du. Zazpigarren orduan izango da. Amairugarren solairuan bizi da. garrenean etorri da. Ikus dezakezuen moduan, puntuak garren ordezkatzen du. Kontuan izan berreko hainbat kasu. Bat zenbakia, hogeita bat garren, irurogeita bat garren, baina lehen, lehenengo, lehen biziko edo lehen da biziko, ez bat garren. Beste kasu bat, bost zenbakiarena da. Bosgarren, garren, hogeita bosgarren, garren, iruro ama bosgarren. garren. Adi, bost garren ez. Galderetan, zenbat garren erabiliko da. Adibidez, zenbat garren doa? banatzaileak. Distributiboak nabaliatuz osatzen direnean onela idazten dira. Bana, bosna, euna, mila bana eta abar. Galderetan, zenbana erabiliko da. Adibidez, zenbana irteten da? Hau izan da guztia, banatzaile eta ordinalei buruz.